Memoriak huts egiten ezpadit, 1907an idatzi zuen Eduardo Kobra hori. Azedoinu eta erritmo politak dituen, eta zein eder entzun daiteken haize eta sokazko instrumentuekin jota. Oso maitea zuen Eduardok musika banda. 1886an hasi zen zuzendari lanetan, Rufo Montilla ordezkatuz. Pozaren atzetik segituan iritsi zen tristura ere, handik hilabete eskasera zendu baitzen On Felipe Gorriti maisua. Eduardok berak ordezkatu zuen Santa Mariako organista eta kapera maisu lanetan. Garai hartan, musika eskolako zuzendaria eta biolin irakaslea ere bazen, eta beranduxeago Tolosako Orfeoiko zuzendari izendatu zuten. Jakin badakit lanez gainezka ibili zela. Nemesio Otañori gutuna idatzi zion, 20. mende hasieran. Otaño Loiolako Basilikako organista zen, eta garaiko musika sakratuaren inguruan, estatu mailako pertsonaia garrantzitsuenetakoa. Eduardok gutun hartan kontatu zion ardura gehiegi zituela eta hoietako batzuk utzi egin behar izan zituela bere konposatzaile lanari behartzuen denbora eskaintzeko. Izan ere, konposatzaile nekaezina zen. Gazte hasi eta musika idazten jarraitu zuena azken urteetara arte. 86 urte zituela, bere seme Ignacio hartu zion lekukoa Santa Mariako organista lanetan. Hala ere, kaperarekin zuen harremana etzen eten, eta erretiratu ondoren ere han ibiltzen zen, Nafarroako zubia pasa eta Santa Maria inguruan.